Kaixo, Sara, zunon? Kaixo Peio, ni hementxe Amurrio nago, eta zu non? Amurrio, ni Durangon. Horten bai, betiko lekuan, baina ezberdin, badakizu, bai. Aldatu dira gauzak bai. Bai, aurten kontzertu deszentralizatuak ditugu, eta bueno, ez dakit nola sentitzen duzuzuk hori. Durangoko azokan jotzen, baina ez Durangon. Nik uste oraingo egoeran, bai jendeak badakoala ez, aukera kontzertuak ikusteko eta behintzat ahalbidetzen du Durangoko azoka egitea urten, eta nik uste hori dela garrantzitsuena. Baina bai da nahiko arraroa. Zuretzat ze sentsazio? Bai, berezia da ez. Ez dakit, ni hona etorri naiz gaur lehen aldiz, eta jo, oso arraroa da. Durangoko azoka garaian hemen Durangon egon eta kalean oraintxe geunden, hor, ez dakit, 10 lagun, nolako zerbait, ez? Denak ezagunak, denak geurera, eta eske aldatu da era bat, ez? Dena den kontzertuen asuntoa, igual, ez? Durangotik Euskal Herriko beste txokotan kontzertuak egitaren horrekin ze iritzi duzuzuk? Datorren urtetarako gordetzeko ideia bezala hartuko zenuke, ala? Ba, izan liteke, ez? Azkenean, hainbeste ekimen eramaten dira aurrera, askotan igual danak ezin direla ez dara egin. Eta hainbeste txoko ditugu Euskal Herrian kontzertuak eta bestelako ekitaldiak egiteko, agian ez da ideia txarra, proposamen guztiak einen batean, hori ez, pixkat plazaratzeko eta edaratzeko. Alde horretatik nik ere interesgarri ikusten dute, baina egia da, zer pentsatu ere ematen diala, esan nahi dut, jo, la hostia da ere, Euskal Herria bezalako nazio txiki batean, egotea egun batzuk non Euskal Herriko mundu guztia, kulturagatik mundu guztiak migratzen duen leku berera, ez? Eta Durango, eta horrek hartzen duen inderra, eta horrek daukan simbologia ere, hemen alako batez, ez dakizema, 1000 pertsona pasatzen direla egun gutxi batzuetan kulturagatik, eta alde horretatik ere simbolikoki badu horrek ere indar bat elitzadekena gustatuko galtzea, ez? Alde horretatik. Baina bestalde egia da, ez? Plaza asko dago Euskal Herrian eta horrek ere honi bizia eta bozgoro jaundiagoa ere ematen dio. Baina egia arrazoi duzu hor eta agian jendeak baita ere hartzen du urtero ritu bat bezala, ez? Ritual bat, eta urtero horra joten da erostera adibidez Gabonetako opariak edo, eta egia da toki zaldatuz edo behintzat igual ez badago toki berdinean beti bezala, igual jendeak baita ere tradizio hori galduko du, ez? Ezakit, orduan interesgarria da jarraitzea eta bueno, urteroko momentu berezi hori bizitzea. Ondo aztertzea, ez? Hurrengo pausuak eta hori. Kontaia, zuzekarri duzuzuke aurtengo azoka virtual honetara, Bueno, daukat bigarren epea salgai, bat izenekoa, eta 5 kanta ditu nahiko diska motza, ez? Eta, bueno, tartean dago kolaborazio berezi bat, Benito Lertxundirena, eta bueno, aurrutzeko ez dago informazio gehiegi epean bertan, beraz entzuleak hartu behar du erosi eta entzun, eta, bueno, ea zer aurkitzen du. Bueno, esan duzuna ez da gutxi, hala ere, Bai, kriston plazera izan da. Marabila. Eta zu diska berriakin. Badakizu aurtengoa oso urte berezia izan dela denontzat, eta etxean abestiak idazten, lehen abesti hori atera zen, zeinen ederra izango den, gero egan, gero hitzeman, gero bestea, eta azkenean, konfinamenduarekin eta krisi guzti honekin, eta urtero honekin loturi dagoen disko oso eta kontzeptual batekin etorri naiz Durango azoka berezi hontara, ez? Durango azoka berezi eta virtual baterako, disko nahiko berezia ere. Maitasun hitzak azken arnasaietan betirako dira.
Jo, nik uste gainera zure diskako kanta askok izan diala oso parte bai konfinamenduan, eta bueno, urte arraro hontan ez, nahiko presente izan ditugu kanta horiek. Beraz, nik uste ondo dagoela orain amaiera hontan diska baten aurkeztea, polita. Bai, ez, pozik. Guretzat oso naturala izan da, ez? Eta bueno, eskertzen ditut zuretzak, ez? Gauza polita, ez? Urte nahiko berezi eta arraro eta nahiko ilun honetan, pues bueno, guretzat gauza esperientzia polita bizi izan dugu eta pozik, ez? Esperientzia politak horien artean adibidez zurekin gazteak sarietan abestu alizatea, ez? Orduan, haizu, gauza txarrazko, baina gauza onak ere, ez? Izan dira. Alde hortatik pozik, hori da. Dena den pena da ez elkartzea jendearekin ere, ez? Ez horrek pena pixka bat ematen, hona etorri eta ez dakit, igual zure aurreko lan entzun duen norbaitek esatea zerbait, eta horiekin hitz egin da diskoa bera azaldu igual norbaiti, edo dena delakoa, ez? Baina horrek pena ez dizu ematen penarik. Bai, agian da gehien galtzen den momentua, ez? Pertsonekin anegotea ikustea baita, ezakit, nahiko emozionante iruditzen zait baita horre ikustea musikako agente ezberdinak, ezakarrik musikarik, kulturako pertsona pila bat, eta horre elkartuta ezakit ikusten da Euskal Herrian dagoen sormen kalitate eta baita kantitatea, ez? Pila bat gerala, eta iruditzen zait orain nahiko hotz gelditzen dela Barrio Bakoitzak kontzertu bat egin, baina ez dago ikusten hor mugitzen den guzti hori izaten dela ikaragarria. Alderretik pena, ez? Pena handia hori, ez? Jendearekin hartu eman hori, zuk esan zuen, horrek ere bizia ematen digu eta sentiarazten digu, ez? Hor dagoen jende guzti hori hor dagoela eta ez gertutasun hori ezinbestekoa, baina dena den hobe hau ezer baino, ez? Suposatzen dut. Hori bai dudik gabe. Baina nik uste dut urtean mantentzea azoka, aurten zen festivalekin gertatu den moduan, izan dira festival batzuk mantendu dutenak behintzat zehose egitea, ez? Eta nik uste dut hori dela oso importantea gero datorren urtean bueltatzeko indar berrituta. Zu, Sara, pues, plazerra handia zu ikustea eta zurekin hitz egitea distantzian bada ere, Bai, ja, bueno, oain maiz ikusiko gara elkar hori ematen du, eta pozgarria da, ez, mundu hauetan. Bai, zu, ikusi gara elkar urte osoan zehar, baina datorren urtean ikusiko gara elkar hemen, Durangon, ez? Hori bai, seguro baietz. Ea, la den, musu handi bat. Musu bat. Opa zu. Gero arte. Agur. Kabia kultura eta digitalizazioari lotutako espazioa denez, esan du, horretan ingo dugu lan, bai? Digitalizazio prozesua eta kultur jarduera. Zelan, bai, eragiten dion digitalizazio prozesuak, digitalizazioan emoten ari diren aldaketak, zelan ari diren kultur jardueran eragiten batez be, pandemiaren ondoren, harremanak bai, eten egin behar izan ditugu, ez? Digitalizazioak eskaintzen digu aukera gure sormena eta orokorrean euskal kultura plazaratzeko leihoa zabaltzen digu, ez? Mundu osora, inolako mugarik gabe, ez denbora aldetik, ez muga geografiko aldetik. Baina aldi berean, arriskua ere badago, batez ere sentsibilizazio eta hezkuntza behar dugulako gizartean orokorrean eta sortzaileak nola ez? Plataforma erraldoiek aukerak eskaintzen dizkigute bertan egoteko, doan gainera, presentzia bat izateko, presentzia digitala izateko, doan, baina ez gara konturatzen arriskua badagola. Azkenean gutariko bakoitza gizaki moduan edo pertsona moduan eta baita sortzaileek beraien baliabideekin bilakatzen garela plataforma horien produktua. Aldaketa beti okin duguz, eta oingoa beste bat da, sakona, eta ez dakigu zer ekarri edorko adozkun etorkizunek, baina pentsa digun diskogintza industria guztia ere hor dagoela, eta hor banakako batzuk etekin handia ateratzen dabe, eta gure moduko pobre txikitsuak aleginak egiten duguz hor diskogintza horretan zuz egiteko, eta internet kontu honetan bardin, esaten doana da, pedalak emon behar dugu zela, gelditu esker bestela bizikletatik jauzingu garelako, ez? Haizetan kiribiltzen da kopla.
Aizeak iribiltzen dabil mariziki. Gure lehenengo ide izan zen koplasarari errepasotxu eta emotea, beti izan dugu gaure repertorio marruen, eta hasiera baten izan zen askoz bere modu minimalista baten emotea, ezta? Panderu utzez eta gotzez. Ikusi genduen igual formatu hori izango zela gogortxu egi, eta ordena diskoan sartu dugu 13 kantutatik 2 sartu dugu modu horretan. Gero beste gauza bat izan da, koplak beti ondire soinu txikieri edo albokeari lotute, eta hor bere beste 2 edo 3 kantuten landu duguz, baina soinu txikiera nire musika tresnea dalako, eza? Eta gero ja besteak izan dire soinu txiki sartu eta ja banda osoagaz. Hasik batik pentsatu genuen hori, bateriarik edo golako perkusiorik ezen duela gure sartu eta nik bai gure negoela sauzo sendoa horre egoteko, eta horretik kontrabajua pentsatu genuen eta ez elektrikoa, baizik eta klasikoa edo akustikoa. Eta bueno, gero bai biolin edekogu, gitarra eta haizezko tresnak sartu dugu, bai guizelak, gaitak, txistua, probatan enterik. Ta holan bazan, edo ez bazan, zargaizu bez bai kalabazan, kupla txitarri garria kantatu geuntzu esan plazan. Ziren musika zoragarrian jantzita, nire edukian gurutzatzen dira, ironia, lirismoa, satira, dramatismoa, tragedia, surrealismoa, eta denen gainetik, bizia eta bizitza. Inotzari berdin dio esne ardo naiz olio, behin hilko eta ezkinen penaz bizitzeko jaio. Ederregia zelako sasoian irri eta farra, azkenik asto batekin eskondu beharra. Alargundu zen ta hortxe dauka suerte bakarra. Satiratik lirismora, txakurrak zaunka eta zaunka ilargiari, ilargiak beti argi. Maitearen begietan ikusten ditut izar bi. Eta izarrak leio bihurtu. Zeinetatik sartuko naiz maiteak ilargi gabe. Oh, izarrak. Zertako dut izar bat zeru gorenean, ez badut misterik betiraun denean. Eskatzen dut izarrak eskuta daitezen, nekatu bainaiz itxaropena, beti hain urrun ikusten. Kanpoan uso, etxean otso, eskerrak lurperatu zutela atzo. Akerra izan arren arra sokerra, haunzarentzat bera da galai ederra. Eta gizakiak, saldu albabitza, saldu ezindana, salduko neukela nik neure senarra. Zeintxu bat sabelean, beste bat besoan, gizona tabernan da artoa auzoan. Marinel emaztea, goizean senardun, eguerdian aurdun, gauean alargun. Marinen emazteon zain egote utza, zoazte ontzilari portu ez aruntza, senarrek jakin dezaten zer den alarguntza. Genero tradizionalak modernoa izateko, ideie batzuk aldatzea besterik ez du behar. Meridianoa Greenwichen, hortxe nun bai sortu nintzen. Lepoa nahi nuen eta ez dut sokari gaurkitzen. Eriotza gena maite, lurpean beharren haute. Derrigorra den ezkero, biziko naiz elegante. Bizitzeko jaio ginen, ez hiltzeko, bizitzeko.
Bidegurutzeanek dakan berezitasuna da fikzio batetik abiatzen gerala errealitate bat azaltzeko, euskal musikaren errealitatea azaltzeko momentu honetan, estiloz estilo, lekuz leku, zazpi lurraldeak kontutan hartuta, eta nolabait ere dakagun estena zabal hontan pixkat sakonduz. Bidegurutze batean pasatzen da dena, kabina bat ere sortu dugu, kabina misteriotsu bat nolabait, non hor pasatzen dire zenbait, saioaren zenbait atal. Programa bakoitzean 3 musikari edo talde elkartze ditugu, belaunaldi desberdinetakoak, estilo desberdinetakoak, eta nolabait ere gune bat sortzen dugu, inorrek protagonismo, bestea baino protagonismo gehiago eduki gabe, sormenerako gune bat sortzen dugu bidegurutze horretan bertan. Esan bezala, kabina misteriotsu hortan kontuak eta kantuak ditugu, ez? Programa honetan sortzen den musika guztia bersio bakarrekoa da, alegia ez dago beste inunen bertan programa honetan aurkitu daitezkeen kantu horien bertsioa. Batzutan telebistarako deia askotan musikarien gandik behintzat zailtasunekin hartzen dugun edo reparoekin hartzen dugun zerbait da, ez? Eta era berean oso harrera ona edukidet musikarien partetik, eta bertan ikusiko ditugu Evaristo, ikusiko ditugu Dupla, ikusiko ditugu Willis Drummond, Mikel Urdangarin, Inaute Lorrieta, Niña Coyote, Chica Tornado, Bulk, Maite Murseo, Maiz, Miren, eta beste hainbat artista. Esango nuke, programa honek daukan gauzarik edo harribitxia behar badela, ez ekarri ditugun izen handiak nolabait, baizik eta programa honetan deskubritzen diren izen ez ezagun horiek. Bi bide eta 4 norabide. Aurtengo edizioaren inpresio orokorra da oso jendetsua babes aldetik. Aldetik gatoz, urrunera goaz. Denda parau barik ibili da, ekitaldiak ere bete egin dira, egia da, neurri handi baten mugatuak izan direla foro aldetik, baina azoka zabaldu egin dugula, hori da inpresioa. Zabaldu egin dugula eta jendeak erantzun dauela. Zabaldu egin dugu, ezin izan dugulako gauza asko egin, eta Durangotik kanpora joan behar izan dugulako, eta hori posible izan da streamingaren bidez, eta Durangotik kanpo egin dugu zan ekimenetan, Zunonan da ekimenetan. Eta zabaldu egin dugu, erosketak ahal izan diralako egin, ez Euskal Herrian bakarrik, Euskal Herritik kanpo ere bai. Orduan alde horretatik, sentsazio oso baikorrak eta positiboak eta babesa jaso dugu. Online denda zoratzekoa izan da, egia esan. Antolakuntza lan handia suposatu du, online denda antolatzeak, alde batetik katalogoa ondo jartzeko, beste batetik estoke kopurua ondo egokuta joateko, eta hasieran kosta zitzaigun hori guztia martxan jartzea, konturatu ginen uste baino jende gehiago behar genuela, eta jendearen erosketa izan dela egunean gehiagora joan dana. Argitaletxe eta disketzen sentsazioa ere oso ona izan da, euren aldetik esker ona jaso dugu, egindako lana kontuan izan dute, eta etengabe ibili dira batzuk erreposizio lanetan. Hau da, euren produktua bukatu egiten zen eta berriz etorri behar zuten Durangora, euren liburu eta diskak ekartzera. Laguntza handia izan dugu, Bolondrez piloa etorri da laguntzera, paketeak egiten, goiz, arratsalde, gaba, zibili gara lanean, paketeak egiteko. Eta hala ere ez genuen bukatzen eguneko hori preste ekiteko. Alde horretatik lankarga itzela izan da. Guneetan izaten diren ekitaldi horrek landakora mugatu ditugu eta horrek ere batzuen denpora muga bat. Beraz, ezin izan da horren beste disiplina desberdinetako egitasmo kulturalak ikusi.
Hala ere danak egon dira, danen bai ikus-entzunezkoen errepresentazioa, bai izan dugu antzerkigintzaren lanak ikusgai, izan dugu mahai ingururik kultura eta digitalizazioaren inguruan. Gune guztiak egon dira azokan, eta prozesu guztian gurekin egon dira antolakuntza lanetan, eta gure ere gure esker ona adierazi nahi dutzegu, eurek ere badirelako honen, arrakasta honen parte. Nahitaezkoa gure ustez plaza errekuperatzea da, topagunea, eta hemen erakusmaiak egon daitezela, eta jendea datorrela ona sortzaile, argitaletxe eta bestelakoekin egotera. Hori guretzako nahitaezkoa. Izan ere, kulturzaleak bizi egin nahi du bertatik bertara egon, ikusi, ikutu, eta hitz egin kulturaz. Hiztegi bat, datorren urterako hiztegi bat argitaratzen badugu, hiztegi berezi bat, aurtengo azokako eta baita ere hilabete honetako hitza kontutan hartuta, bat egokitu, moldatu. Argitaletxe disketxe eta guztiek animoak ematen dizkigute, jendea laguntzeko prezu, paketeak egiten joan behar badugu, joango gara. Alde batetik jaso duguna da beharraren sentsazioa. Bai aretoek, bai musikariek, bai langileek, teknikariek. Tokatzen jaku honegaz aurrera iti eta ospatzea, azoka, zelebratu indala. Gure espiritu da, azkenin naiz de egoera diferentie dan, etxin gelditzie baino eharro da, erten. Babestu dezagun bai kulturgile izatea eta bai emakumeen presentzia bermatzea. Gakoa elkarlana dela eta jarraitzu digun horretan. Bizi momentu Euskal kultura bizirik. Batzutan engainagarriak izan daitezke hutsa eta betea. Aurten hutsik dago Durangoko azoka, baina aldi berean kultur gosea eta mugimendua hedatu da 7 lurraldeetara, hainbat herri txikitan, jendea ari da herriko dendetan liburuak eta diskoak erosten, euren etxeetatik erosketak egiten, beste batzuetan alderantziz gertatu izan da, poz handiago ematen du, hau beteta ikusteak, baina izan daiteke ispilukeria ere, eta betetasun horretan badakigu badauzkagula hutsuneak, hizkuntza eta kultura aspiratu batean ari garela, eta beraz jarraitu beharko dugula betetasun horretan hutsuneak identifikatzen eta lantzen, eta ustasun honen atzean dagoen taupada horretan konfiantza izaten, datorren urtean hemen elkartuko garelakoan. Ze ondo etxetik, lanian, pijametan, gustoa, mantakin, ze ondo. Ta nahi momentu hortan, hasi zitzaiten sartzen pixkanaka, pixkanaka, ikara. Zer da ikara, ez? Ezaguna da danontzat, badakit, beti sentiu izan dugu momentu baten edo besten, baina ikara hau desberdina zan. Ez kantatzeko, ez ikusteko, ez entzuteko, ez sentitzeko, ez idazteko, ez irakurtzeko. Gehiago inoiz, hori dana ez. Stop. Ta ordun sartu zitzaiten ikara. Oe azpiko ximaurra, oe azpiko ximaurra, oe azpiko ximaurra, oe azpiko ximaurra.
Batuko ditugu limoiak txermenak, geure abia denak, geure kume denak. Limoiak txermenak eta kume denak, sortzek edozkagu lanik ederrenak. Loro, loro, ederrenak, gure lanik ederrenak, gure lanik ederrenak, gure lanik ederrenak.